Azken aldiz bukatute Jokotenia zazpigarren edizio honetako itzaldizekaz jarraitzeko momentu da. Horretarako Maite Martinezekin egongo gara orain. Arte zuzendaritza eta diseinatzaile grafikoa da Iruñeko Musu Estudizoan eta Atabi Creations bideojoko indie estudizoan. Madrilen ikusentzunezko gradue burutu ondoren, Iriberien arte zuzendaritza masterra egin zuen Boxer School eskolan. Eta bertatik, ba, Maite gaur egun Atabi Creations Estudizoan lan egiten hasi zen, bideojoko munduen ondino ba, gizau barneratuz eta ondino gizau zabutzera bultzatuz. Itzaldi zen, bere bilbide profesionala salduko du Maitek, baita ba, bideojoko kastekon loturi ebe bai. Zehazki, Little Keepers eta Ice on Yuki bideojokutarako prestatu dauzen sormen lan desberdinek aurkeztuko duzkuz, orduen ba, mundu honetan beragaz murgiltzeko aukeriko dugu. Horre Maite, bertu da, horre goz. Vale, ba, kaixo, nire itzaldia hasi baino lehen galdera batekin nahi zuet, eta da, benetan uste duzuen bideojokoak bakarrik saltzen direla da. Erantzuna... Oi? Zaitu uste? Ez? Txene? Horain bai. Vale. Hori, uste duzue benetan bakarrik saltzen direla bideojokoak, ba, gure Atabi Creations Studiotik gure erantzuna ezezkoa da. Eta horregatik nik itzaldi honetan marketingaren garrantziaren inguruan hitz egingo dizuet. Eta zehazki gure lehenengo bideojokoaren inguruan, Little Keepers bideojokoaren inguruan hitz egingo dizuet, Atabi Creations zer den azalduko dizuet, eta gure bigarren bideojoko hau ere erakutsiko dizuet edo aurrera gutuko dizuet egingo ditugun gauzen inguruan, dela Ice on Yuki. Lehenengo gauza, ni Maite Martinez naiz, diseinatzaile grafikoa eta arte zuzendaria, hori, Musu Estudion eta Atabi Creations Indie Estudioan. Habek dira nire bueno, Atabi Creations Estudio horretan nirekin lan egiten duten ba, beste gazte batzuk, eta imaginatuko duzuen bezala, bai, ni hau naiz. Frantsesa diruditarren altsasukoa naiz, 25 urte ditut, eta nire bilde hau ezagutzeko gauza garrantzitu bat jakin behar duzue, nik gabonetarako bakarrik margoak eskatzen dituen, horregatik betidanik artistiko arlo horrekin ba, konexio handia izan dut edo interesi zugarria izan dut, eta hau nire artistiko interes hori txikitatik bideojokoetan interesada izan dudan horrekin, ba, bideojoko ezberdinetara jokatu izan dut nire nahiarekin, adibidez Radical Bikers, Crash Bandicoot, Spiro, lehen hitz egin dugu pegi kategoria horien inguruan, ba, nire gurasoek ez zioten kasurik egiten, eta guk Bully, Grand Theft Auto eta horrelako bideojokoetan jolasten genuen, eta gainera ere ba, ama Tetrisean asko jokatzen zuen, eta nire aita ba, gerra bideojoko guztietara ere bai. Horregatik ba, nire bi arloiek elkartzean Iturra Amara mugitu nintzen, betxiorgo artistikoa ikastera, gero Madrilera mugitu nintzen ikusentzunezko gradua ikasteko, eta horri esker Boxel School eskola ezagutu nuen, bertan arte zuzendaritza masterra ikasteko. Orduan, hau garrantzitsua da Boxel School bideojokoen inguruko ba, eskola bat da, eta bertan
bideojoko bat garatu bar zuten master ezberdinetako pertsonek. Orduan nik horri esker ba gaur egun Alta Bay Creations studioan nago sartuta. Nola aukatu duan Alta Bay Creations studio honetan? Ba, lehenengo ezagutu behar duzu Arturo. Arturo niretzen dagoena da. Eta berari esker, beraien TFM hori erakutsi zidaten. TFM honetan ba, Little Keepers bideojokoa garatu behar zuten, demo txiki horri hori. Eta marketineko jendeak ba, estudio moduko bat sortu behar zuten. Bideojoko hori ba, munduan zabaltzeko, estimen jartzeko edo festival ezberdinetan ba, stand bat izateko bideojokoaren testin ezberdinak egiteko. Eta nik hau ikusi nuen, arazo izugarri bat ikusi nuen, hemen, bideojokoaren logoa, benetan erakutsi zidatenan beraien bideojokoa, begiratu genuen, bueno, gure masterraretik begiratu genuen ez duela erlazio handirik bideojokoarekin edo ez zuela oso ongi erakusten bideojokoa zeren ingurukoa zen, orduan bideojoko horren logoa lantzen hasi ginen. Hau izan zen amaitu genuen logoa. Kargatzen badela du. Ez. Bine. Bale. Hau izan zen amaitu genuen logo hau eta bi bertso egin genituen, ba, aplikazio gehiago izateko, ba, Oli eta Dalia pertsona joien ekin sartuta. Txu. Bale. Orain. Bale, eta logo horrekin, ba, guk arte zuzenari bezala edo diseinatzaile grafiko bezala, gure egin beharra izan zen kontzepteko pertsona guztiekin ba, aplikazio ezberdinak egitea. Adibidez, stand ezberdinak bai, prestatzeko roll-up ezberdinak egin genituen, txartelak, triptikoak eta horrelakoak. Orduan, hemen ikusten da benetan diseinatzaile grafiko bat behar dela marketing lan talde batean, bai, kontzepteko pertsonek lan izugarri egiten dute haien ilustrazioekin, baino benetan maketazio lana egiten duen pertsona bat behar da. Eta horregatik, nik talde hau ezagutu nuen, eta stand ezberdinak prestatu genituen, festival ezberdinetan, eta komunitate handiago bat sortzen hasi ginen. Eta guk ikusi genuen bezala, ba, sare sozialak komunitatea lortzeko oso garrantzi handia zutela, pentsatu genuen, eta horregatik dinamika ezberdinak egin ditugu ba, festival ezberdinetan edo playtesting ezberdinetan. Orain bai. Adibidez, guk marketingetik ba, zozketak antolatzen ditugu, lehenengo bideojokoan, Little Keepers bideojokoan, landaren mundua oso garrantzitsua zenez, ba, lehenengo playtestinean landare karnibora hori zozketatu genuen, gero Little Dates deitu genuen, First Dates moduko bat antolatu genuen, eta horri esker ba, komunitate handiago bat izatea lortu genuen. Hauek izan ziren adibidez, ikusten baldin badira, bueno, abonetarako adibidez, ba, marketingetik ere beste kreatibitate batzuk sortu genituen, adibidez, adviento egutegi bat sortu genuen, eta ilustrazioekin, pertsonaien aurkezpenak egiteko ba, txarteltxo txiki batzuekin ba, Twitterren jartzeko, egin genuen bertsio bat nola izango zen gure maskota Melerin Pokemonen bideojokoan, eta horri esker gure lehenengo festivalean parte hartu genuen, izan zena Guerrilla Game Festival, ez dakit ezagutzen zuen Madrilen, eta biojoko festival honetan bigarren biojokorik onenaren saria lortu genuen, taldea oso pozik zegoen, eta horri esker PlayStation Talents festivalean ere konpromezu saria lortu genuen ba, gure bideojokoak naturarekin zuen erlazio guztiaren gatik. Eta hori amaitu ondoren,
bideojok horre, ahora adibidez Madrilen Gran Vían egon ginen ba hori festival horren sari banaketan eta orain zer bideojoko baten demoa lortu dugu estudio txiki hori sortzen hasi gara. Orduan Atabey Creations 2.0 garatzea erabaki genuen. Zer da Atabey Creations? Ba, Atabey Creations da kooperatibo talde, bueno, ikasketa arlo batean edo formakuntza arlo batean garatu zeneko estudio bat da. Ez dugu ezer kobratzen, ez dugu ezer, dena auzolan moduan egiten dugu, hemengo gehienak bezala, seguraski, eta gure eslogan da elkarrekin gaudenean gure bertsiorik onena ateratzen dela da. Horregatik gure kooperatiboa alde hori oso garrantzitsua da estudioan eta garatzen ditugun bideojokoetan. Eta Atabey Creations estudioan 37 pertsona gaude, 9 departamentu, badaukagu concept, 3D, diseinu, programazio, audio, animazioa, VFX, marketing eta produkzioa. 7 nazionalitateko pertsona gaude. Orokorrean gazteleraz egiten dugu dena, baina ingelesez egiten dugu programazioko Serbiako mutiko batekin hitz egiteko. Eta nik gure estudioko gauzarik garrantzitsuena da, edo nik garrantzitsu bezala izaten dudana da, lead hoiek emakumeak direla. Emakumeak, ba, igual ezakit mundu profesionalean nola izango den, baina gure kasuan garrantzi handia ematen diegu, edo gure espazio hori aldarrikatzen dugu eta departamentu horietako askok emakumeak dira ordegatik, ja, ni oso pozitzen nago. Eta ni non nago, ba, marketing bulegorren barruan diseinatzaile grafiko bezala. Horregatik, ikusi nuena zen, oso garrantzitsua zela, ba, Atabey Creations marka bat bezala lantzea zen. Horregatik, ba, kamisetak, LinkedInen jartzeko banerrak sortu behar genituela. Orduan, bai, bideojoko ba garatzea oso garrantzitsua da, baino Atabey Creations edo estudio baten marka lantzea ere oso garrantzitsua zen guretzat. Horregatik, ba, hori, korporatibo edo profesionalago ingenuen dena. Orduan, orain bai, demoa daukagu, bigarren estudio profesionalago hori lantzen gaude, orain zer, eta galdera hori erantzun da, ba, bigarren bideojoko bat egitea izan zen. Beraz, berriz, bideojoko bat garatzearen abenturan sartu ginen, eta zeintzuk dira adibidez gure indie estudio baten erronkak, ba, lehenengoa finantzazioarena da. Finantzazioa guretzat ez daukagu finantzaziorik, orduan dena pues, aldugun moduan egiten dugu, rolapak erosteko edo kamisetak erosteko, ba, dena gure poltsikotiak ateratzen da dirua, orduan nahiko zaila da dena azkarra egitea. Bigarren erronka denborarena da, ba, mundu guztiak ba, goizean lan egiten du eta arratsaldean beste gauzak atabiko gauzak egiten du, orduan denbora gehiago behar dugu. Eta azkeneko erronka ba antolaketarena da. Jende asko gaude, leku ezberdinetakoak, ordutegi ezberdinekin, orduan antolaketa ba gure produkzio pertsonendako nahiko zaila izaten da. Eta marka hau garatzearekin esker eta ba komunitate hori lortzeari esker Madridin Gamen sartzea lortu dugu. Startup programa batean eta orain ja 7 hilabetez hor gaude barruan. Orain bigarren batch edo bigarren aukera hori ere lortu dugu. Orduan Madridin Gamen barruan jarraituko dugu ba gure bigarren bideojoko hau garatzen eta gure bigarren bideojokoa da Aizon Yuki da. Ikusten badio duzu ba igual hau Yuki da. Lehenengo bideojokoa bezala Tower Defense bat da, bi pertsonen artean jokatu behar dena, eta pertsonai magiko hori defendatu egin behar duzue, orduan, ikusten du? Bale, ba, bigarren bideojoko honi esker, berriz ere, Madridin Gamen sartzea lortu dugunez, ba, stand ezberdinak prestatu behar izan ditugu marketingetik
guretzat hau ere playtesting hoiek lantzea oso garrantzitsua izan da. Uste dugulako bideojoko bat probatzea oso ongi dagoela, baina zuk zure etxera esperientzia izugarria eramatea garrantzitsuago da da. Hau da, bideojokoa bai gogoratuko duzu, baina bideojokoa landu duten pertsonekin hitz egitea edo stand horretan dauden landareak, argitxoak eta guzti hori buruan eramaten duzu etxera, horregatik guk uste dugu marketing lan hori oso garrantzitsua dela. Eta adibidez, sare sozialetan, ba, zozketak egiten ditugu, no, lehen Melerin genuen maskota bezala, orain Juki daukagu, orduan zozketak eta bar egiten ditugu. Adibidez, azoketa, bueno, festival horietara normalean beti triptikoak eramaten ditugu, jokalariek bere etxera eramateko eta bere mai gainean izateko, bideojoko hori berriz buruan izateko eta guk saldu nahi dugunean edo Steamen igo nahi dugunean, ba, jendeak gure bideojokoa ja aurretik ezagutzeko eta dena berria ez izateko. Honi esker ere festival gehiagotan egon gara. Abuztuan Alemaniara joan ginen, Gamescom feria horretan egoteko, eta hor adibidez bakarrik ordenagailu bat genuenez, kamisetak egin genituen, eta horrela taldeko mundu guztia kamiseta berdinarekin joatearen erruz, ba, jendeak ja begiratzen zuen zer den hau edo nortzuk diren hauek. Alemanian oso ongi pasa zuten, oso gustora egon ginen ziren, baino bueltatu ziren ja Madrilera, eta orain zertan gaude, ba, atabe, osea, Aizon Juki bigarren biojoko honen logoaren bila gabiltza. Hau da, Alemanian egin zuten guztia. Edo zu ikusi. Eta orain zertan gabiltza? Ba, biojokoaren, Aizon Juki biojokoaren logoaren bila gabiltza, bertsio asko egin ditugu, eta ni ba beti negarrez bukatzen dut bilera guztietan, azkenean ez dugulako zentzun gauza bat aurkitzen edo produkzioko pertsona batek ai eske no me gusta zakize eta beste pertsona batek kolore aldatu nahi dio, gauza oso txikiak, baina azkenean diseinatzaile grafiko bezala ba gu nahasten gara eta azkenean adibidez nik logoaren prozesutik atera egin naiz. Beste batek hartu du kargu hori, bestela bukle batean sartzen zarenean oso txarra da, aldaketa asko egiten dituzu, orduan hobe da gauzak alde batera uztea, beste pertsona fresko batek hartzea, eta zu beste gauza batera mugitzea. Orduan orain, komunitate hori lantzen jarraitzen dugunez, gure Instagramen Reels asko igotzen ditugu astero, ba, aurreko logoaren prozesua erakusteko gure konzept, ba, Juki hori garatzen geunden momentuan, aukera ezberdinak igon genituen Instagramera, ba, gure komunitate horrek ba, erabakitzeko zen nahiago zuen urrengo, bueno, bideojokoa garatuko genuen momentuan, beraiek erabakitzeko zein den nahiago zuten pertsonai hori. Eta hau izan da nire azalpena, gure sare sozialak Atabe Creations Dev dira horrokean, Twitter, Instagram, YouTubeen horren gotzen hasiko gara gauza berriak, tutorialak egitea pentsatzen gaude, orduan norbait adibidez 3D nahi baldin badu probatu, ba, orain tutorialak izango ditu bere YouTube kanalean, horregatik animatzen zaituzte gure sare sozialetan jarraitzea. Eta agertzen baldin bada nire sare sozialak @maitius.em da, nahi baduzue zerbaiten inguraritze egin edo galdera gehiago egin, ba, hor daukazue nire Instagrama. Eta hori izan badea. Galderan tartetxue astera, eta dagiz izan oso interesgarria komentuzun dana, da zelan lantzen duzuen, ez? Zuen bideojokuen ba, marketing eta lau eta bar. Baina nik, hasikera batetik, buruen eukiten galderi egual izango zen, adibidez, zuen jokuek Steamen argitaratu izan duzu zorokorrien, lehengoa, eta baina horretarako bideratzen zabizila aipatu izan duzu ez. Baina, badakitz Steamen badeko zelaen bat, marketing, ezaugarri eta tresna baliabide, ez dakit horrek kontrolatzen duzu zen, ezagutzen duzu zen, eta nahikoa ditzen, kasu horretan,
ba, zuen jokuen zabalkunderako, edo aipatu duzuen beste danan, ba, azpizen geratzen dizen, edo ez dakit zelan zelan ikusten duzuen arlo hori. Ba, orokorrean badauka hori estimen igoko ditugula bideojokoak, baina alare ez dugu ba, gure marketing akzio guztietan kontuan izaten gero estimen nola igoko dugun, edo ez dugu beti estimen pentsatzen edo saltzearen prozesu horretan pentsatzen. Normalean marketing kreatibitate guztiak eta egin nahi ditugun gauza guztiak gure kontuz egiten dugu, ez ditugu asko kontuan izaten gero estimen benetan hori ba, garrantzia izango duten gauzak egitea, gu nahiago ditugu ba, gustoko ditugun gauzak egitea eta nahi dugun moduan egitea, baina bai garrantzitsua dela da estime ezagutzea, nola saltzen diren gauzak, nola prestatu behar diren gauza guztiak estimen jartzeko eta jendeak zure bideojokoa ba, hori ezagutzeko edo eta zentzu horretan emoten dutxu ez, oza, suposetetan ez da jarraibide batzuk edo argibide batzuk jarraitzeko, ez dakitze orokorren nahiko argizek ditzen zuk erakutsi duzu ez, marketing atal potente badeko zuela, baina igual beste indie estudio txiki edo hasi barri beten txat nahikoa dizen edo beste zo zerbier da ben ondo bideratzeko guren jokua. Ba, txikiago baldin badira, normalean ba, guk bideo, lehenengo demo horrekin hasi ginenean oso jende gutxi geuden, marketingean bakarrik bi hiru pertsona zeuden, eta ni grafiko atal hori laguntzen nien, baina azkenean estimen adibidez edo marketing bezala logo bat izatea nahikoa da, banner moduko bat izan daiteke bideojokoan bertan pantailazo bat egitea eta estimen igotzea. Orduan ez da beharrezkoa da marketinga ba hori asko lantzea benetan bideojoko ona edo bideojoko garatu bat nahi baldin baduzu, azkenean demoa igo nahi baldin baduzu, Twitterren mugitzea, Instagramen mugitzea edo hori festival ezberdinetan egotearekin nahikoa da eta txikia izan da ba hori sare sozialetan egotearekin edo jendeari zabaltzearekin nahikoa da. Ez da beharrezkoa kriston marketing bulego bat izatea. Ados, ados. Bueno, ni bota gotaz, baina ez da publikotik galderaren edo bai, itziarra dekorti bat, har? Iru, venga. Jesus! Baina, raza. Bueno, eskerrik asko, sumurita, eta asko gustatu zait, nola eta oso profesionalan ez eta gazo teknikoa izan. Galdera, joko argitaratu baino zenbat denbora aurrera gu, azten zarete marketingarekin? Adibidez, orain bigarren bideojoko honekin Aizon Yuki aldaketa asko dauzka eta igual oraindik urte eta piko edo bi urtera barru argitaratuko dugu. Orduan ja gu da segun zein den zure helburua edo nora duzun garatuta bideojoko, adibidez guk badugu garatuta Yuki izango dela gure eje zentral hori edo defendatu behar duzun pertsonaia, orduan horrekin ja lanean hasten gara. Berdin zaigu ba, urte bat barru argitaratzea, hiru urte, hobe da lehen ja, zerbait finkoa duzunean garatzen hastea eta jendeak zure izena edo zure estudioa edo bideojokoa buruan izatea. Orduan da pixka bat aldatzen da ba, bideojokoaren helburuaren alde hori. Adibidez gure kasuan lehenengoa bakarrik demo hori atera genuen, TFM bat zelako, orduan demoa bukaitu zenean ja gure erabaki izan zen bideojoko horri ja importantzia gehiagorik ez ematea. Gure helburu orain delako ba, estudioa jendeak ezagutzea eta bigarren bideojoko hau ba, zabaltzea ba, hori festivaletan edo argitaratuko dugun momentuan ba, jendeak ezagutzeko. Orduan gure kasuan adibidez lehenengo bideojokoa baztertu egin dugu, gainera TFM bat zenez jende asko ez du jarraitzen gure estudioan, horregatik nahiago dugu alde batera uztea, bai, badugu hor, hau landu dugu, hau da egiten dakiguna, baino alde batera uztea nahiago du ba hori, jende ezberdina delako eta horregatik orain ja gure indar guztia bigarren bideojoko honetan jartzen dugu eta marketingik ja ez dugu kasurik egiten lehenengo bideojoko hori. Bai, hasi ginen gaztelaniaz, sare sozialen gestionatzen dituzten pertsonek ikusten zuten ingelesez
gehiago, edo alkantze hori handiagoa zela, horregatik erabaki zuten marketingetik ba reels guztiak ingelesez egitea, baina hala ere erderaz egiten dugu beste gauzak eta ba igual urte batzu barru ba igual ere euskara sartzea lortzen dut, bakarrik ni nago hemen euskara hitz egiten duenea 37 pertsona gaude, baina bakarrik nik euskara hitz egiten dut, baina bueno, nik marketingetik saiatuko naiz ere euskara sartzen eta ba hori festivaletan ere ba pertsona euskaraz dakien pertsona bat egotea, zera adibidez abenduan etorri bar gara ona Bilbao in Game Conference horretan egoteko, gure stand izango dugu, orduan nahi baduzu hortik pasa, ni segurazki ere egongo naiz, aske gerturatu zaitezke, eta adibidez hor ba ni egonda ba igual jendea euskaraz hitz egitea edo beraiekin ba igual urte batzuk barru ere bideojoko hau euskeratzea lortzen baldin badut, ba, nahiago dugu ba, ingelesez, erderaz eta euskeraz ere egitea marketing prozesu guzti hori. Eta egiz beste ema bai gozortik, gordeta, bat ematek? Nire galdera da zera, bueno, talde handia izan da, ulertzen dut, bakoitzak, lanarlo ez berdinetan katzea eta, baina ea, hasieran orain jokoa ez dago guztiz garatua, esfortzu gehiagia sartzen da marketingean eta ordez ba bideojokoak ba garrantzia galtzen du, hori da nere galdera. Hori izan daiteke adibidez pertsona gutxi baldin badira eta mundu guztiak ba igual programazioa egiten manduen pertsonak sare sozialak eramaten baldin baditu. Gure kasuan adibidez guztion artean egiten dugu izketan, Discorden egiten dugu guztia, bilerak izaten ditugu astero, eta orduan marketingetik badakigu ze nola garatzen den bideojokoa. Gure kasuan adibidez, ba hori, denborarik ez diogu kentzen bideojokoaren garapenari, orduan programazioko jendea jarraitzen du bere bideojokoaren programazio lan horretan. Konzeptiko pertsonek jarraitzen dute bere konzept prozesuan. Orduan, gu marketingetik saiatzen gara denbora asko eskentzen, adibidez konzepterako triptikoa egiteko, ba, bai eskatzen diegu adibidez edo gabonetarako adviento egutegi horretan, denbora kentzen diogu bideojokoaren garapen denborari, baina saiatzen gara bideojokoaren garapena ez gelditzen eta bideojokoa ba azkarrago ateratzea edo gustoko bideojoko bat garatzea. Baina txikia izan da badibez ba pertsona batek hiru gauza egiten baldin baditu ba azkenean hori esaten duzuna bideojokoa igual alde batera uzten da ta marketingean zentratzen baldin badira gehiegi bideojoko azkenean bai. Ba produktu nagusiak hori garrantzia saltzea, baina ere marketingean lantzea. Horregatik diseinatzaile grafikoak edo horrelako jendea lortu behar duzu eta segurazki aurkituko duzuela ni bezalako pertsona nahi duela bakarrik lagundu eta ez du profesionalki hau izan behar, orduan segurazki badagoela jendea nahi duena zuekin lan egin eta marketingeko hori prozesu hori berak eramatea. No, ja. Zer horiek amabiz eta aldu garela, oza, maite, eskerrik asko oso entrenar dizuna, kontuzun dana. Eskerrik asko. Eta, jorrengo baten megoa zozen.